Maite dugun jendea, galtzen goaz, bideak aurrera egin ala. Gero eta gehiago urteak pasa ala. Eta hemen jarraitzen dugun ontzat, ez da kontsolamentu errazik ausentziaren aurrean, betirako galeren aurrean. Baina esan nahi dizuet zuei, joandako lagunei, gure bihotzeko maiteei, garen bezalakoak izatearen erru handia duzuenei, gugan zuen puskak daramatzagula. Zuen izpiak, zuen izatearen oinordetza diren izarren hautsak. Zuekin ikasi genuen kantua, Zuei entzun genizuen ideia, zuekin ezagututako lekua, zuekin pasatako gaura, zuekin ezagututako jendea, zuekin ibilitako bideak, zuekin eztabaidan ateratako ondorioak, zuekin egindako barreak, negarrak, besarkadak, musuak, zuekin eta zuengatik bizitako guztia. esan nahi dizuet, gugan dagoela, dagoeneko, betirako. Bidean aurrera jarraitzen dugunon baitan. Eta zuekin bizitako guzti horri esker, beste kantu bat egingo dugula. Amets berriak izango ditugula, Gau eder gehiago biziko ditugula. jende berri gehiago ezagutuko dugula. Musu, negar, irri, besarkada berriak izango ditugula. Bide berriak ibiliko ditugula. Eta maitasun berriak sortuko direla, Eta jaio berriak, eta asmo berriak, eta egun berriak, eta oraindik imagina ezin ditzakegun beste milaka gauza. Eta horrela, zuek, gure bihotzeko maiteak, gure bidelagunak, zuek eta gu, munduko gure zeharra pasa eta gero ere, etorkizun bihurtuko gara. denbora eta espazioa gainditzen dituen gogoaren, ariaren errekaren baitan aurrera goazela. Etengabe eraberritzen ari den, etengabe sortzen ari den bizitzaren parte izango zaretelako, izango garelako beti. Min bizi! Inurriren podcasta, Aintzane Artola, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi, ta hil arte bizi. Zelulak dituzu? Ugaltzen aritzaizkizu? Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidai honek negarra, algarak, otzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko moralista zurruna bazara, edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Kaixo ikusentzule, ni Aintzane Artola naiz, Ni Olatz Merkader, eta biok Inurriko kide gara. Zer da Inurri, Olatz? Inurri intsektu txiki eta nekaezin talde bat gara, minbiziaren divulgazioa, akonpainamentu eta formazioan lan egiten dugu ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik. Minbizia lehen pertsonan bizi izan duterei ahotsa eman nahi diegu, eta bere garaian diagnosia jaso genuenak, entzuteak gustatuko litzaiguken podcasta egiteko asmoa dugu. Eta euskeraz. Eta bai, punk gara, pink baino gehiago, minbizia ez dalako arroxa, ikaragarrizko marroia dalako, baino bizitzaren parte bada, jaio hasi kaka egin edo hiltzea dan bezalaxe. Eta gaurko atalean, zuek, gure bihotzeko maiteak, gure bidelagunak. Minbizia gure bizitzara iristean ez digu guri bakarrik eragiten. Gure inguru guztiari eragiten dio bikote, guraso, seme-alaba, famili, lagunak. Eta askotan esaten dugun bezala, tribua behar da gaixotasunari aurre egiteko. Bai, niri gurasoekin bidelagun izatea tokatu zitzaidan, baino bizitzaren historia ez danez bitarra, 54 urterekin bidelagun du izatea pasatzea tokatu zitzaidan, eta hori bai dala benetako transizioa. Esan dezaket nire kasuan laguntza jasotzea eta laguntza onartzea askoz zailagoa izan zala laguntza ematea baino. Eta hor, beste behin, errepikatuko dugu, kulpak sutara. Ze kulpa senti genezake laguntza behar dugulako, baino baita laguntza ematen ez dakidalako, blokeatuta nagoelako, ez dakidalako zer esan, zer egin. Ba, hoixe izaten da askotan erantzun zintzoena. Ez dakit zer esan, zer egin. Nere kasuan, nere bikotea izan zen, nere zaintzaile nagusi, eta nere inguruan inurritxo talde bat sortuzun. Eta ni ohartu gabe oso ondo funtzionatuta eta oso ondo antolatutako makinaria bat zen. Patxal baldimanengon, etxeazpiko bankoan, kafe hartzeko proposatzen ziaten, nere lagun Maite eta Minenek. Eta adibidez, filma iraniar koñazo bat ikusi nahi nula jatorrizko bersioan, nere lagun kultureta bat azaltzen zen etxetik,
Eta hori benetan kalitatezko denbora zen, nik norbait torturatzen nun subtituloak irakurtzea behartuta, eta nire bikoteak pilak kargatu zitzaken eta pixka bat deskonektatu momentu hortan. Gainera, pertsona maiteen errotazio handi bat sortu zen, eta horrek haize fresko pixkatek hartzen zuen etxera, kontu berriak, notizi berriak, dena etzan minbiziaren inguruan. Bai, baina kontuz, pertsona askok pentsatzen duke gurekin dramatikoak izateko obligazioa dutela. Errukarri garela eta noski, errukarri tratatu behar gaituztela. Eta, peña, nahikoa daukagu gurearekin, utzi alde batera melodramatismoa. Adibidez, oso ohikoa da, galdu egingo gaituzenako bildurra izatea. Eta elkarrizketa zintzoak izate horri buruz ondo dago, negar pixkat egitea ere oso ondo dago, baino mesedez hori ere tamainan. Seguru nago nere bidelagunek ikaragarrizko negar saioak egin dituztela, baino nigandik, gugandik aparte. Eta hori sekula ezingo diegu aski eskertu gure bidelagunei. Eta beste truko txiki bat. Pazienteok suminkor eta piper jartzen bagara hobeda aire hartzea. Begietara begiratzea edo adibidez maite zaitut esatea, zeren okertuta gaudenean guri aurre egitea momentu horretan ez baitu ezertarako balio. Bai, guk beti esaten dugu, ez degula eskatu gabeko aholkurik nahi, baino eskatu gabeko aholku pila bat ematen ditugu, eta hemen dijoa bat paziente ontzako. Seguru, bidelagun zoragarriak dituzula, beraz, erreztuzuk ere lanak joe. Beraiek ez daukategu bizitzen ari geran egoera latzonen errurik, eta orduan, zaila baldin bada ere, saiatu gaitezen gure amorrua beste toki batea bideratzen. Zebai, atera behar dugu. Baina ondokoi minik egin gabe, ez dakit apuntatu zaite kickboxing onkologikoa, hasi zaite ogi ore ama pizza artisauak egiten, edo juntzaite mendira, eta egin ozen horro. Eta momenturen batean, joan egite bazaizu, ze denoi joan egin zaigu noizbait, konturatu, onartu, gertatu dana konpondu, eta aurrera segi. Bai. Eta gaur gurekin ditugu Leire Makuerkiaga, Irati Garmendia eta Asier Etxebeste. Bueno, ekipo, aurkeztuko zenukete labur zuen burua eta kontatuko zenigukete nola zeaten zuek bidelagun? Bueno, ni Asier naz, orain dela 2 urte nire bikoteari bularreko minbizi metastazio bat diagnostiko zioten hasieratik. Marroi bat zan, eta, bueno, tokatu zitzaigun, orain dela 2 urte, bizitza honetan, birkolokatzea, ez? Eta hemen ez. Leire? Ni Leire naz, laster 55 urte ingo doitxua zen ama markina semindar bat. 2 alaba daukaz da hemendik agur bat, aprobetxauko Paul eta Joaneri. Eta gure kasuen nire bikotie, nire alaba naitxe izen zan buruko tumore bat diagnostikau dotzien, eta oso prozesu berez bizkorra izen zan, urtebeteko prozesu bat izen zan, eta hori tokau jakune etxien bizitzie eta bide lagun eitxie. Gainera, nahiko hasieratik enkixena esan ondo jungo gainera. Esan ilusio tarte handirik esan egon. Eta hori kudatu gendun, 3 etxien. Irati? Irati naiz, 29 urte ditut, eta goain dela 6 urte. Etorri zen minbiziate joka, nire amai diagnostikatu zioten bularreko minbizie, nik orduan 23 urte neuzken. Eta hoxe tokatu zitzaigun kudeatzea, tokatu zitzaideten aman ondo neotea, eta bueno, prozesue beraiek ere esaten dizute, urtebetetxo bat izaten da, bueno, urtebetetxo. El añito malo, Sekula ez dala izan inorrentzako el añito malo, baino. Urtebetetxo eta bain, 6 urte ondoren jarraitzen dan prozesu bada. Eta hori, amaren bide lagun, eta tamalez eta zorionez ere amonaren bide lagun, ze amari diagnostikatu eta handik pare bat urtetara bere amari, nire amonari baita ere diagnostikatu zuten bularreko minbizia. Orduan, bueno, 2 aldiz bide lagun. Bueno, gero Iratik ez du aipatu apala dalako, baino izan da gutako askoren bidelagun baita, ipuin zoragarri bat idatzi dulako, Xomorro lapurra,
kontatuko iguzu pixkat nondik nora sortu zen duen eta zerri buruz doan ipuina? Ba, Xomorro lapurra sortu zen, hasiera baten nere korapilok askatzeko. Lehen esan dezun bezala bidelagunak batzutan horro iten dugu baita eta ez gea ondo sentitzen, eta nolabait barruko korapilloiek askatzeko, nei betidan gustatu izan zait idaztea, eta hasi nintzen idazten. Eta idazten nebilen hortan, kontuatu nintzen ipui itxura hartu zezakela, aurrezkuntzako irakaslea naiz baita, eta eskoletan ikusita gai hauek ez diala lantzen. Eta lantzen ditugula, kasi gainen ditugunen, eta agobiatuta gaudenen eta ez deula asmatzen, esanun bazatik ezin saiakera, hau, ipuin bat bilakatzeko, ez? Eta hor, ate ezberdinek jonitun, eta nahi burun sartzen zaitenen ideia bat, hortxe tematu iten naiz, eta honekin ere tematu nintzen. Eta alaxe sortu zen, eta Erein Argitaletxei esker eta Ane Arzeluz ilustratzaileei esker, oso proiektu polite atera zen, Xomorro lapurra. Guk etxain pila bat irakurri gendun. Bai, Zuk, eintzane? Nik irati liburu aterazunen nere semei, ja prozesua pasatan neukan, baina nere semei irakurri nien liburua, eta zoragarri izan zen, ze, karo, makin oso txikia zani prozesua pasan nunen, urte eta erdi zeukan, orduan, ja 6 urte, 7 urte zeuzkan liburua iritzanen gure etxea eta irakurri nion, eta bukatu, begiratu ziten olatzen, ama, zuri bezala, osea, izan zan bapaten, como, hau da, gertatu zaizuna, horregatik, ez daukazu titia, horregatik galdu zen unilea, tal, eta, bueno, asko lagundu zigun, eta, de hecho, Iobak eta esplikatzeko ere bai, zegatik daukaten ize batiti bakar bat, liburuk asko lagundu izan digu. Eta zure hilobari zerk deitu dio atentzia, zuk titi bat eukitzak edo ez liburutik? Ea medikuak konsultan piruleta bat eman ziten. Liburuan momentu batean medikuak piruleta ematen dio, eta esan behar izan nion baietz. Eman zitela. Bai. Bueno, askotan kontatzen dugu, guk minbizi diagnosia jasotzen dugun momentu hori, hemendik 3-14-16 esango dugu, 3-14-16, pi momentua. Ez izan hain frikia. Ez hain friki izango, bale, gainan hiletretakoan ez dakitzetik Pitagorasen referentziak sartzituta. Momentu hoi ez? Bai, baina pentsatzen dut gure ondoan eserita dagonantzako izango dela baita pi momentu hori. Nola izan zen notizia jaso eta bizitzeko momentu hori zuentzako, bide lagun bezala? Gure kasuan, lehenak dutxatik irten eta 2 bultu zemotu zauen, hori zaroan izan zen, ginekologoak ez da zeba izango, kontsulta Donostin mamografian ikusaben zerbait arraro zagoela, eta momentuan erabaki zaben biopsia bat itia badazpada, ez haukan itxura honik, eta hortik, txarra zala, txarra da, 185 osate tasa dago, lasai, baina badazpada, ganglioan gaizkidaz, eta zuzenean metastasiko diagnostiko batekin topatu ginen. Baina topatzeko modua be, izan zen apur bat, bastante panka. Kontsulta ostiral baten zen, eta azkenean Helenak nire bikotiak begiratu zauen, zalantzan zeukagun, ostiralerako ongo zen diagnostikoa. Eta hor ikusi zauen, txostena hor zauela, eta metastasi hitza, ez dakizan metastasi, ero bere sinonimo bat bertu. Osakidetzako osasun txartela, karpetan, ez da? Bai, eta... Mobilean. Gero izan zian 48 ordu, ni mendira joan nintzen, ez dakizemak kilometrorina mendian, Googleek ematen zauen emaitza, zen 2 urteko bizitza esperantza.
Eta, izan zen, nire bizitzako, 58 txarrenak, ordu diz txarrenak, ez dakit. Uste dut, momentu hori beste modu batera kudeatzeko aukerak da zela. Bai, igual podcast hau ikusten naizatenok edo entzuten naizatenok ez dezute jakingo, baino dago gure froga emaitza kliniko zita guztik daude osasun karpeta baten, nun firma digitalakin identifikatzen gean, eta nik uste tolako prozesu batean gauden gaixok bihurtzegela karpeta horren benetan jonki. Bai, adiktoak esan behar. Bai, ni frogen emaitzen zainagonen, igual sartzen naiz 24 ordutan, ze 60 aldiz, aber frogak dauden ala ez. Eta iruditzen zait horrelako berri bat pertsona batek ez lukela horrela jaso behar. Guzti hori komunikatzeko bestera askoz empatikoago eta ez dakit humanoago, ez dakit hitza zein litzateken. Iruditzen zait benetan Sagardui anderea podcast hontan ere zutaz asko akordatuko gea. Asko hitz egiten dezu pazienteok aldundin bergeala, osasungintzan eredu aldaketa badatorrela, ohitu inbergeala, telefonozko arreta jasotzera eta bar. Beitu, nik ez dizut esaten eskiatzekoan belauna bihurritu baldin maezu, igual telefono dei batekin edo apainatu zaitezke gauza hauetako. Baino, minbizia daukagun pertsonok behar dugu hori, pertsonak bezala tratatuak izatea. Eta ez estadistika bat, ez barrakode bat, eta ez zenbaki bat. Barkatu hasier. Bai. Jarraitu. Gotzone. Naizunen, inurri natorri, eta gukin hitzein, benetan asko da gauzuri esatekota. Ez eta hortik arroera ja esan, osatu esan aukera bat, eta esan, abertze aukera zazen, eta ja ziginen prozesu baten, kimioren ondoren emaitzako nakzian, tratamendu aldaketa bat egon zan, pastillak, hormonalak, eta hon noizar, eta hori kasi gauen bebai, holako prozesu baten betirakoren hitza dela oso zeurrengoko kontsultan, metastasia probate egontza mugimendua, tratamendu amaiera, beste estrategia bat, eta pi horiek dira konstanteak. Bai, gure Marta Ortega inurri maitiak esaten du bea ave Fenix bezala jaiotzen dela behin eta berriro egunian 15 aldiz, ezta? Zure kasuan Leire, nola izan zan pi edo... Ezberdine. Nik onartzen dut gure kasuen pi hori esperimentotako pizkatxu bat, ez nahi esatera desiatzen, baina preminen eukela. Nire bikotia zizan episodixo batzutan konorti egaltzen. Eta, claro, behin da bakarrik. 2, eta 3, eta 4, eta ez dakit, susmatzen hasten zauzta normala, medikuetara jotzen dozu, eta, gure kasuen hartu ben gauza normaltzat, alegin duzien bizkatxua, nahiko light jarri dozkuen, eta esan isen guretzako erantzun, niretzako behintzat erantzun nahikue. Eta orduan barriro beste profesional baten gana jo, beste iritzi bat eskatu, baina ja 2 hilabete eta bihotzeko paro bat, gero buruko mina hundixek, eta gauza asko pasetan neu esan. Orduan, daukozu susmo hori, zer dabil pasetan, da mesedez baten batek esan da isela, ja. Izena bizena jarri gertatzen nahi da norrei, ezta? Bai, ze horren beste gauza die, eta beste detenak ikusten dabe gauza normala, eta ez dut zimoten garrantzirik, eta norbera dau sufritzen, norbera dau bajan, lorik ezin einde, eta susmo horregaz. Eta nik ez noiz eta gustora hartu nebanik, baina sorpresa, euneko sorpresan bez ninjun arrapau, hombre, neban espero buruko tumore bat, holan esatie, bulto badauko buruen. Baina, lasaitasun puntu bat emondozten zen, bale, jazta. Baina nahiko punk izen zen gure kasuen be momentu hori. Zenik erune ban buruko minoso hundixegaz, ospitxalera, eta kasi erregutu ez noi esatera, baina nahiko radikal jarri bierri zen nintzen
Esan ez, ni ninoiela etxera, espadotzen zeozelan begiratzen, oin arte baino gehiago. Eta esan otzien, edo nahi badozu seguratak bialdu, baina ni ez noie sartu neban paziente bat kurpildun aulki baten ezin bana egon behin, eta esan otzien, ni holan etxera ez noie. Eta, bueno, nahiko momentu zera izen zan, gogorra izen zan. Eta eiotzien probie bertan, holan jarri nintzelako, eta, bueltan etorri zan nien, eta pasau gintxuen nine barriro medikun bulegora, nekitzen arpegixen ja, intuizioiek momentu hortan lagundu osten da zanaban, datorramen. Bai, gainera, frogak iteizkiguen teknikari guztian hizkuntza ez berbala interpretatzen nola astegean, Bai, ez berbarik esan orduko, bakarri ja zelan euen atien zain zartzeko zanaban, hemen dator pianu egoitxi bera. Bai. Eta holan izen zan momentue. Da gainera izen zan berez isez, ni bakarrik nengun beragaz, eta derrepente, zein biogu, zeintzu di hurrengo pausuek, eta, jarriko dutzu ontxe ambulantzi bat atien, eta urgentziz gurutzetara. Baina zuez, bera bakarrik. Bale. Eta urten eban nien ospitaletik, nenbilen, mezu bat idazten, ontsa ospitaletik urteten edo, eta derrepente nire gurasuek eta nire alaba nagusixe, eto zen Bilbotik konsulta batetik, bide batez, ekixenez nengule urgentzisetan, laguntzera edo. Eta zer da, ordoi, ambulantzixe. Eta sartu alabagaz kotxien da etxera, eta faltzera, eta asaltzera. Hori zen zan. Bai, egunerokotasuna ez da gelditzen, ez da? Ez. Ke ba. Danak aurrera jarraitzen dau. Norbera gelditzen da horrelako inpas baten, susto baten, baina beste dana aurrera doie. Baita, xolomo xerrak prejituin berde igual? Igual, da gine pegarbitzu bidie, eta pijama jantzi bida, eta hoien sartu bida. Iratita zure kasuan? Nire amai intzioten 50 urte bete zitunen Osakidetzak egiten duen prebentzio kanpaina hori, 50 urterate ite ez dana. Barkatu. Sagardu janderea, kribadoien adina igual geistea zemuz, binurri pila bat gaude, 50 urte baino gutxi godazkaunak. Nik askoz gutxi jo ez dazkategiari zorre, baino. Ni pixka bai oendik. Bai. Hortzen intzioten mamografia, gaina kurioso izaten da nola juten gean, ni guendik ez, baino, auzoka, froga hori itea, hortxe eskursion, eta intzioten mamografia hori, eta bueltatu zan etxe, eta esan zian, irati esan diate, astebeten ez bali madaukete deik, ondo da hola dena. Baina tarte-tarten zubi bat tokatu zan. Eta zubia iritsi zanen, oaindikan astebete pasabezeon. Eta amak esan ziten, ez nago, bani oso lasai, eta nik esan, bostegun edo 6 pasadieia, ez dut uste zertxarrik bali mazeon dituko zizuten. Baina era matzeon lasai, eta arrazoiakin etzeon lasai. Eta pasatu zan zubia, eta nik uste astelena izango zala, etxeko telefonoa jozun. Taia etxeko telefonoa, goizeko 8 edo lazien, susmotxarra. Eta kolgatu zunen esan ziten, esan diate, zerbait ez dala ondo ikusi, eta ekografia bat inbar diatela. Bale. Talaxe junginan, onkologikora, eta, klaro, sartu ginen sala esperan, eta zeon, auzoko beste emakume bat ere, harri ere, dei berdina intzioten. Eta ura sartu zan, enfermerak deitu zion, ura sartu zan, eta atera zan negar baten. Eta bere bikotea zeon sala esperan, eta esan zion, bularreko minbizia diagnostikatu diate. Eta geundenietan ere ama, hortxe, klaro. Toma spoiler, osea, ikearri ja. Hortxe. Eta behan egarrez esertzea zijola, ja atera zan enfermera, eta igone nera maideitu zioten. Karo, panorama ura, bikote ura negarrez, ni sala esperan, ama barrua zijoan nire altxatu nintzen, eta ez zuez, zein bar diogu ekografia bat, bale? Eta galitu nintzen sala espera hortan, eta aita bitarten kotxea parkatzen. Eta
handi pixka batea, niri puskat intzitzaitela, seguraski etzan nahin beste izango. Ateazan berriro enfermera berdina, eta gazteleraz esan zian. La hija de Igone, eta sí, yo, pasa conmigo. Ja esan un. Bai, badator pianoa, ez da bosgarrengo pixuti bera. Badator. Eta sartu nintzen, mediku despatxo horta, eta zeo nire ama, medikuan aurren eserita, txuri, eta bere ondon esen nintzen, da lehenengo gauza entziten ezan eskua eman ziten. Esku hotzotza, nik ere esku hotzotza, eta behatu ziten desentzen, irati, txarra da. Eta hor nire pia igual hasiko zan, seguraski. Eta hor, medikoa bidatu genion, eta medikoa ere erderaz, hori esan behar dut. Bai, ze TSJ oso aktibo dabil azken bolara hontan udaletxetan eta euskera lehenesten da noez, baino esan, paziente bezala oso zaila dela, euskera zitzengo izun onkologo edo ginekologo o ginekologa onkologa topatzea. Bai. Eta harrek esan zigun, tiene un tumor de 5 centímetros que seguramente lleva en el pecho 1 año y medio. Vale. Eta behatu zigun, ¿tenéis alguna duda? Bai, egiptiarrak nola intzuten piramideak eraikitzeko? Osea, nola duda dakazu noez? Bioko lagalitu nien, da nik hor pentsatu nun. Ingo diot galderan bat, baina, klaro, nik ez nekin eraman burutik zea izan pasatzen. Eta horren amari behatu nion. Eta nera magaxoak, behatu zion meikoai eta, pero es muy, muy malo. Claro. Subtitulatzei zut, hilingo naiz? Hori da, hilingo naiz. Eta meikoak, tenemos que ver si está localizado o no. Y bueno, la tasa de supervivencia es alta, pero hay que ver si está localizado o no. Entonces ahora, eman zigun karpeta berde bat. Karpeta berdea. Digutena. Karpeta berde bat. Esperanza. Eta karpeta hartan, ez dakit, txanda bat, 2 oiru eman zizkigun, eta horraz izan frogaz betetako Ginkana. Ilabete bat, ilabete terdi, ez naiz akordatzen zenbat izan zen. Eta nik pi hori ez dakit nola bizitu nun, egia da saiatzen zela zure zentzumen guztik hortxe ukitzen ze, ez dakizu zure ondon da ona, benetan gaixoa dana, nola idan jasotzen. Esate izut ez da ezer jasotzen. Ez da ezer jasotzen. Da hojata, hola, Bai. Bloke. Tontotuta. bai. Hor saiatzea zu igual informazio guztioi jasotzen. Eta, klaro, handikatea ginen, aita kotxe aparkatuta, pozpozi. Hombre, atean aparkatuko zuen, da, iepe, kriston suerte izan dut, gaur suerte eguna deu, seguru notizionak izango ditugula. Eta ni bani joan aurreaka, eta aita ikusten un kriston irrifarrakin da ni olainez. Behatzakin ez ez. Ez. Jetxi, Aita, ez. Eta kotxean sartu, eta nere amak. Feliz, bularreko minbizia dauket. Nere aita betezan, osea, begik loratu zitzaizkion, eta hor, olakotan oso galdera absurdo egiten ditugu. Bai. Eta behidatu nion da zenion, aita, zaudezu konduzitzeko? Ni ongo baritze bezala. Ni eskena superrondo momentu hontan, Superrondo. Eta esan ziten, bai, eta nik uste hor bizitu nula nire pi luze hori ze izan zen. Bueltako bidaia, ia ordu erdi, Donostitik ordizia. Ama, etzeon, aita, Gidatzen nahiko lan bazun. bai, autopilot, Hori da, eta ni neon atzeko asientun, aguantatzen esanez, ni guaina ezin naiz hemen hasi. Nehar baten, ze nahikoa dute beraiebik ere, eta amak nahikoa bau, hoi dena gestionatzen da. Hor igual bai izango zen bueltako ideia pi luze bat. Bai. eta pi egoera horrei nola emate zaio buelta? Ze rekurso erabili dituzue buelta emateko pi egoera, hasierako shock egoera horri? Bueno, lehengo negar toki guztietan, joaten nintzen erosketak itera, pasillo guztietan negar, eta gero, kostiente izan, alde medikua ezagoela gure esku, eta gure aukera bakarra zela, gure zaintza emozionala, eta kudeak guk bi gara lau etxean, 21 urteko bi seme,
gainera, bueno, nagusian baten ama, ondela gutxi hildako basan, orduan, minbizi prozesu baten ondoren, eta, bueno, guk eskaini gauen terapia, eta, bueno, seme batek erabaki zaben baiez, beste batzek ezagoela ikusten bere burua, eta, bueno, hor bakoitzak libre, ez? Osasun sistema publikotik eskaini zitzaizuen terapia hori? Ez. Guk gauen onkologikoan saio bat, bueno, baina ikusi gauen esala guk espero gauena, ero gure gauena, ero gure bidia esala hori. Saiatu ginen AECC-tik, baina AECC arrastera ez da heltzen, eta orduan gure kaxa saiatu ginen bakoitza bere bidia egiten ez. Uste dut zaintza pertsonala bakoitzarena dala klabia, ze prozesu hontan gora berak batera doia zenean ondo eramaten dira, baina ajuste hori ero desfase hori dauenean zailagoa da kudeatzea prozesua, ez? Tordan laguntza bat, eta da laguntza da, bai profesionala, laguntza da lagunak, edukitzen norbait botaka egiteko edo negar egiteko, ero ustakit, bestela zaila da. Bai, gaina nik usteet, nik ere terapia asko behar izan nun, eta ona dela terapia hori, ze neurri baten laguntzeizu lagunen gana edo bikotean gana, edo gerturatze zen momentuan zuk ja zure barruko mamu hoien intensidadea hor dago, noski, baino jetxi da igual 140 bat. Orduan zoaz, ja kaka pixkat konpostatuta, pixkat, Eta nik uste hori mesedegarri dela gurekin harremandu behar dian guztiantzako. Bai, zati, prozesu honek dauzka, galera pilua dauzka. Orduan, ez da dolu bat kudeatu beharrekoa, dia hainbat dolu, ez? Eta dolu bakoitzak dauka bere prozesua, ez? Eta Bai, eta gainera, ez dira dolu guztiak berdinak. Ez. Batzuk izan daitezke fisikoak edo irudiari buruzkoak titia Agurtzea bezala. hori da. Beste batzuk izan daitezke emozionalki ezin dezula jasan agian lehen egiten zendun hainbeste, edo zuk bizitzan espektatiba batzuk zenitula eta ja hoiek ez diala gauzatuko, osea, doluak 1000 kolore eta 1000 forma eta tamaina ditu, ez da? Bai. Bueno, Leire, eta zuk, nola... Niri diagnostiko ofiziala pizka berandutxo izen zen, baina lehen komentu duten urgentzietako abentura horren ostien, ambulantzi hori urgentziz jarrita gero, ni etxera helduteia eta gabaz deitu dozten baia mediko titularrak edo, bai, beran kasu erungo ban mediko titular argentino batek. Eta berak ezagosten, zerto pau beneta, eta ni galdetu notzen, ezagosten, no pinta bien, pinta feo, ezagosten. Eufemismo. Bai, holan. Da, eta nire lehenko galderixean, baina, eta operagarrixe da, edo, bai, ez da toiari bota bier, eta evidentemente ez da hemen lagako kasu hau, baina pinta feo. Eta, claro, pinta feo, baina, mediku esaten badotzu, que pinta feo, lehengo gunien, osea, ordutara, ni urgentzietan egon da ordu batzutara, zena, bueno, jazta. Ordun horrek lagundu osten niri, posizio oso zehatz bat hartzen. Gure prozesu esan egon argizpi bat izen zan, dolue horraz izan, predolu bat horraz lehengo momentutik hasi izan, eta astiro hori lantzen. Hori lantzen zelan, lehengo da ben, besteri barik ni responsable eitzen. Bai, hartu neban hor funtzio bikoti egaren nenien ikusteot garela responsable number 1. Holan ikusten gaitxuek kanpotik eta norberape holan sentitzen dau. Eta nik hori oso zerixo hartu neban. Eta oso blindaute eruneban nire papel hori. Gero ikasi dut denporigaz, ez dauela hain ondo.
hori eitxi. Baina onartzen dut, hasieran eta denbora dezentien, zeni blokeo emozional oso fuerte bat eukin eban, zuk negarrez ibiltzen zinen, nik ezin eban negarrikein, inundik inorabe. Eta orduan karga hori asko sentitzen eban. Gustoran enbilen eitzen, baina, ostras, potenti izen zan. Eta hori izen zan irindarra emondozten lehengo gauzie. Ez da zatie, hau nire ardurie da. Eta responsable itxena zonetaz. Hori izen zan bat. Eta gero beste kolateralak, zeintzuk, tresna edo zeintzuk, denporatera idazten hasi nintzen bebai. Ez dut esango diarixo bat, baina bai egunero tarteka eta zeo zer azpimagarrixe edo emozionalki ikutzen nindune pasetan zanien, idatziz jasoten eban, segun zelkarrizketa politx dezeroso jasoitzen eban, kirola itzen eban soro bat emoduen, egunero, pasanak kirola beraz konpartitzen eban, ezke bera azkenengo hierarte oso ondo egon zan. Eta kirola itzen gendune mordo bat, eta horrepe laguntzen dozten, eta gero itzen eban asko txie garbitzu. Nere etxe etorri leire, orduan, gogoa gelditze bat zaizu, bakazu neiko faena. Etxie garbitzu, baina egunero eta asko gainera. Hori itzen zan bitzu, nire maitxasun esaten dute, nire medikue, kabezerakuek, grazizia ditzen dozten, zeberarik geixen arritzen dutzena, eta ardura geixen eukena zan, garbiketan asunto hori. Leir hori, kontrola hori, arduratuten auke, gauza horrek. Tok txiki bat. Bai, berantzak, ez dakit. Beteta, ez? Beteta euki barzen un denbora, eta garbitu, zein dezaket, txagarbitu. Bai, nik uste osala, banekitzen ez, beste ezer seguran nire eskutan, ezer positiborik, hemen ez jazta, kartak botata dauz, nik ezin duten ezer, ez dut aldatuko, baina topatzen ebazen, etxigarbitziek negatibotik ez dauko ezer. Nire aportazioiek kontinua, eta hori zan, nik pentset dut, kirola itxiona dala, benga, kirola. Hala, eta zista lanak itxiona dala, ara eta ona, benga, nita zista. Osea, horrek funtzioiek hartu nebazenik. Alare, zue bilo esan nahi dizu eta xier da leire, zuen bikotian zaintzaile rol hori hartu ezutela, baino tamalez, pertsona askok ez dakatela suerte hori, bere bikoteak onko kobra iteielako. Hau da, zu gaixori zaude, nik honekin ezin dut, eta desagertu iten dira. Onko kobra egiten dituzten pertsona gonbidatu ditugu saiontara, baino ez dakigu zergatik ez dute etorri nahi izan. Vale. Ez zian eroso sentitzen. Bueno, Irati, eta zuk nola eintzen nion aurre, momentu horrein nola eman buelta? Guri asko lagundu zigun egunekoa eramatea. Ze, klaro, bildurrik haundina ematen dizuna da, ez jakintasune. Eta jartzen baza denbora guztin, aurrea behi da, ezakizuz etorreko zaizun. Eta, hombre, buruelanen hasten da, eta hor... Honeako ez da izaten. Honeako ez da izaten. Ez, nik esatet beti buruak funtzionatzen dula 24 orduz, eta gaina doan. Una suerte. Gaina, Maider estensoro, beste inurri xala da topea pa Maider, arek esaten du minbizia oso makiabelikoa dala. Ze beti jartzen zaitu, muturreko egoera baten, nungero gauzak ez nola gertatzen, baino zuk sufritu ezu gertatu izan balia bezalaxe. Orduan zaude denboa guztin antizipatzen. Eta inbartezu esfortzu bat, ez horren beste antizipatzeko, ez? Eta hortan nik usteet gure giltza edo hoxe izan zala, ez? Hilabete terdi marabillosoi frogaz betetakoa dana zaude esaten, bihar ze froga dauket, hau. Ze noiz emaitza, hemen. Eta hor zoaz, pausoz pauso, ze hori bai ez dago gure esku, beraiek esaten diguten prozesua da, eta, zoaz gaina, logro txikik ospatzen, ez? Esatezu, ganglioak positibo eman du, baina ez da beste inun. Venga, ez urretan ere, ez da, ez? Pues horrek beak, ekixak iten juten zoaz, eta berdin sartzezanen tratamentu, ez? Orduan, guretzako nik uste dut pi hori gainditzeko gakotako bat izan zala hoi. Eguneko eramatea, eta da nik atera deten ikaskuntza txiki handi bat, eta saiatzen naiz hemen eta orain bizitzen, naiz da batzutan kosta iten da.
men gainera, ez dakit igual da beste gauza bat ez, agendan labait esan da, gaixuak markatzen dago. Eta hori errespetatu behar da, ez da beste modu bat ez. Orduan, da, zuk esan duzunaren arira, esan nik ez gotengo, ikasten agian gauza bat da reajuste kontinuo hori, ez? Osa, denbora guztian, baina ez galera moduan, baizik eta aukera moduan. Ze, nik ja plan guztiei bai, baina bai, con seguro cancelación. Ze, bestela da, Karolenak esaten ezagoen, otxailean, abuztuan, ez dakigu, zenbat aldiz joango garen onkologikoara. Baina hori da, bai, baina, badakigu, igual, uztailako gota maikean da, ez? Eta ez da pasatzen ez ebez. Eta eguneroko hortan, ez? Ikastia, bai, baina igual, ez. Igual da, ez? Eta hori ondo da, dau. bai, ondo Oso. dau, eta hori adibidez, eskerrak esan dezun, zetik nire amakin eukitzen deten konversazio bat bada hoi ez, beak gaizki bizitzeu, hori kulpatik, ez? Esan behar izatea, bai animatzen naiz, baino agian bukaeran izango da, ez? Zetik, nik ezin dut planifikatu abuztuan zeingo deten. Eta hori baita pazienteak eraman imau. Motxila, Bai. kulpen motxila, beti Motxila. esaten deguna. Bai. Bai, nik itxuko notzake pazientiek argi eta garbi agendi marketen dau, da ez bakarrik agendie. Nik usteot protagonistie bera dala. Eta bidelagun moduen, hori ikusti eta hori onartzie be, nik nahiko errezin eban egixe da, baina beste kasu batzuk eta ezagutzen doitxuaz, kosta itxen danaz, ez dugu ikuspuntu bera gauza batzutan. Bai? Nik pixkat azalduko zuet gure kasuen, bera hilko sala, edo prozesuek oso itxura txarra eukela, nekixen neuk bakarrik. Bera kolan erabaki balako. Horrek zerre itxen dozten niri, atzera behitzen duten nien, itzelesko satisfazio emoten dozte. Ez? Osa, berak konfisau ban nigaz, da nigan bakarri gainera. Konfiantza hori da erabatekoa. Totala. Eta itzelesko oinatzera begire, baina prozesuen zier, bai, momentu txiki batzutan banintzen gai hori perzibitzeko eta horretaz konstiente izeteko, baina beste geixenetan hori be karga moduen hartzen Ja. eban. Bai. Zaten, danik bakarrik erun biot, baina ezke berak holan erabaki ban. Eta ez tozten esplizituki holan esan, baina holan demostrete ban. Nik ezin nintzen aurreratu, ezin eban esan berak nahi ez ban gauzak, edo egin berak nahi ez bazen gauzak. Eta ez neba zenein. Eta posik nau ez neba zelaken, ikusten nebalako berak agintze bala prozesuen. Da moduetan eta danien. Baina, klaro, momentu batzutan, batez behi azkenien eta asko nekatzen zaitxu. Eta batzutan bierdozu, beste bate jakingo, bale, gero nik alaba bi. Alabari azkenerako bai erabaki gendun, bai esatie. Eta bai, jakitxun ziren, baina bere gurazuek eta bere txekuek eta praktikamente azkenengo momentura arte ez ben jakin. Ja. Eta horrek momentuek ni ospitaletik urten eta konsultatik eta bere gurasuen gana juten ginen bazkaltzera bueltan aprobetxetan gendun da, nik, zeo zer, eta bapez, eta karo, zu albuen, Ja. zer da, da di horre momentu gogorrak, baina, orokorrien atzera begitxute, nik gustora nau, hori errespetatzi-gaz, berak jarritxeko konfixantza horregaz, eta gogorra izen zan, baina, holan izen bizan, eta politxe izen zan, azkenien. Gero, nola ikusten du gizartiak zaintzaile papera eta ze esan eta ez esan bide lagundan bati? Bai, ze batzutan ziur, kristonastakeriak entzun dituzutela. 3 lau. 3 lau. Bota. Bota.
Bueno, lehenengo galderi erantzunez, zelan ikusten dabe, lehen komentu duten antzera, norberak hartzen daben ardura hori, norberak hartzen dau, baina gizartipe holan ikusten dau. Batez be, ama basa, bikoti basa, jazta. Zure ardura da, gainera, esplizituk izaten dut zue. Ez zuk ez badozu eitzen nork ingo dau, ez gainera umie daukosuz, eta benga animo, eta gogor, eta eutzi, eta benga. Eta, ja, eta espanago ondo, eta espanago gogor, eta espanago ondo eitzen, hori bebain, neuk, orduan hormotxila desente kargeten da. Eta anekdotak, mordo bat, nik esango, nirik itxien guztau jaten holan entzutie, gauz asko gondia, baina bat izen da, batez be ez igual saldixe beragaitxik, igul geixa, ezke edozein urbiltzen, edo nahiko edozein urbiltzen da. Eta herri txiki baten bizi basa, geixa gondino. Eta norbera ez da, ni nintzen oso rezeptiba be. Eta hurbiltzen da, hoxe, deseroso sentitzen dan jente asko, ez dakixena zelan goeri erun. Eta holan zuzeneko galdera bat ez gaten agustau izen zan, eta bihurtute egongo zarie. Ez, itxaferua botatzeko nao? Guztua nao? Hori, evidentzi hori holan galdera moduen botatie eta gainera esperotie erantzutie, ez dakit. Ez dakit. Gainera oso barruko galdera bat da, ez da zelan zauz. Bihurtute egongo zarie. Zer esango zut. Hori ez da esan bier. Hori ez da esan bier. Apuntatu, hori ez da esan behar. Ez da esan behar, bildurtuta hango zea. Ez. Eta gero, beste oitxura hundi badauko gune da, beste kasu antzeko ez antzekuekin konparetie. Nik ezagutzen dut ez dakin nor, nire lengusu baten lengusuan lagunek, alako egoera baten edo antzekuen dauena, eta zu lasaiz ezautzin urte beterako, baina urte terdi daroi, eta hor dau, eta... Horrek dan aldatze. Olako komentarixuek eta honien eitzen dienak, baina barkatu, baina ez abiz ondo, ez da ondo eitzen horrek. Horrek kiditzu bigaunkez, olakoek. Vamos a ver, zure lengusina maripiliri gertatu zaiona, superrondo eta agu maripilikinta hori atope, baina hemen karta berdinak izan da ere, bakoitzak bere partida jokatze bordun mesedez, utzi. Bai. Eta gero ematen dau, gudokagula superpodere batzuk, gure bikotiarekiko, ez? Gudokagu almena, bere egoera aldatzeko, ez? Indarra eman, indarra berak, eta gure badau, ez? Oindela gutxi pasau gatez, ezin zaila afektau, zelan ezin, eta pertsona badala. Claro. Ez que justo izan gure lagun bat talako prozesu baten ondoren. Eta historia da, danok iten da voluntade honakin. Ez da, inor ez da txarretik. Baina, igual hobeto da, ez dakit. Igual bezarka da temon, eta punto hor bukatzen da, ez dakit. Batzutan esatea, infernua borondate honez adreilatuta daola, ez da? Zuri irati hola burradan bat edo esantzi zuten? Burrada baino gehiago, eta guaindik ere, esaten diate. Baina ondo dau, ez? A ber, zuk nahi dezu entzun ondo daula, ez? Zer da, zula saitzeko? Ez? Da, denbora guztin oso ondo ikusten diot, ia jaio zitzaionen ere, jazta, ia jaio zaio, jazta, ez? Ondo dao, ez? A ber, prozesue oso luzea da, eta nire ama ez da lehentzan berdina inoiz izango, eta, ez? Da, borondatu honez ziurre, baino da, beraien lasaitasuneako bezala? Zureako baino? Bai, orduan, peña, horire, guneikoa daka, guriakin. Orduan, mesedez, jarriko lan. Nik gustora entzun duten erantzun, ez totxoaz asko entzun, baina gitxi pare bider, izen da, ez dakite zer esan. Ez dakit zerri. Hori izan doztien pertsonan gandik jasoten momentuen emozional hori eta goxotasun hori, ze goxotasune jasoten da, hori zen dut zuenien. Ez dabil konbendixuk emoten, ez dabil zu lasaitzen, ez dabil esaten berak zelan sentitzen dan bera.
Eta hori asko guztetan jate. Ez gate sarri pasau, baina pasauen jatenetan asko eskertu dut hori. Eta inoz bakarrik bezuek utzi ebe, igual besarkadatarako eta igual ondino, segun zegoeratan. Oso euskalduna zea leire orduan, ezta? Bueno, oinez, baina momentu horretan, baina, bueno, bezuen igurtzitsu bat, eta ez dutu, listo. Eta hori ja nitzako asko da, beste mile berba esati baino esanguratsu hau da, olako keinu bat nitzako. Eta beste bat eskertu dutena be bai, gerora, hilda gero eta be, jende batek hilietara edo urtietara esan doztena, oinarte ez naz hurbildu zugana, baina oin banator. Eta norbera bedau bestera batera, eta jende hori be eskertu dut. Hau da, borondate honak eta goxotasunak ez dakaek adutzi da defetxa. Orduan, bere garaian iruditu bazaizute ez zutela inbertzen uketena, ezintzen utelako, danadalakako, sekula bizi gauden bitarten ez da berandu. Eta presentzia niretzako ere. Bai, hemen nau, ez? Hori da, presentzia hutsa. Hemen nau. Eta ze behar dezu? Eske ez dugu galdetzen ere, ez? Eta nik asko eskertzen dut, nei lagun batek momentu baten esatea, ze behar dezu? Eta agian esango diot, jazta askoixe behar nun? Hoxe galdetzeazuk, ez? Bestei gabe. Eta presentzia. Ni nire aman ondo neo naizen hortan saiau naiz, ez? Bertan eoten. Ze, bueno, hor jasotze dituzu mila purrusta, ze beha ere bizitzakin aserre dago. Eta, ez? Egote utxoi, nik ere bidelagun bezala, eskertu dut hori, egotea. Ze momentu batuan, igual, 24 bider zazpi hortatik irtenen behar gara. Claro. Eta orduan hemen nau, eta guazen kontzertu bat entzutera. Hori da, ze behar dezu. Bueno, eriotza beti hor dabil, ezta? Hor egan, eta nik ere gurasoak galdu nitun biak minbiziakin, eta biei leire gertatu zitzaion bezala bien kasuan izan zen, bueno, hilabetetako kontua da, eta kitxo, ezta? Orduan nereitak etzun izan hitz erdi bat ere nahi izan eriotzan inguruan, eta nere ama aldiz etorri mari. A ber, herri hontako jendia oso kotila da, orduan kaja favorez itxita, eta nahi dut erropa hau barruan, eta argazki hau kaja gainen, eta eskela hola, eta gero kanta hauek, eta ni neon, ama. Baina gero egila da, dana gertatu zanen, horrek ikaragarrizko pakia eman zitela. Zuek, bide lagundu dezuen horren ondon eriotzai buruz hitzein dezute? Ni guatzen naiz, nire amak esantzon esaldi bat, eta oso markatuta galitu zuten hasiratik eta izan zen, notizia hau jaso deu, honi mardio guain aurre, baino nik nahi dut gure egunerokoa, batez ez zuen egunerokoa, eta hor seinalatzen zigun eritan ere aitai, alik eta gutxien aldatzea. Vale. Bueno, intentzio bezala oso ondo dago. Eta hortan, guatzen naiz nire amakin eriotzaz ez dut asko hitzein, baina nire amak naizta ziur naon askotan pasazitzaiola burutik bere eriotza, ziur nao, eta bildurre eukiko zion horri izugarrizkoa. Beak etzon kontemplatzen hauz gora hilingo zala. Oain, ni guatzen naiz nire burukin eukitzen ditun hausnarketak eta beakin euki beharren konbersazioi eukitzen nun, momentu hartan ere bikotea zanakin, nire lagun minenakin, eta nik hauz gora behin da berriz esaten duen, ni ez nao presta magaltzeko. Eta hortan, bai irudikatzen nun eriotza hoi, esaten nun nolako, nola izango da eman eriotza, ez? Eta eskerrak ez dan eman, baino egia da amakin nola eriotzaz hola gordin, ez, nik ez dut itzen. Bai, ez dakit eriotza hitza ez dakit erabili dagoen, baina bai dau metastasikoa dan ikuspuntutik, ez? 8 astean behin dau errebizioa, orduan zoiaz, goiaz ero etapak pasatzen, ez? Eta noiz arte eta zelan, ez? Ez daz bi lango hastian, ondala marregun irten ginen konsultatik, ondo joan zen, baina lehenak esan zauen, hau noiz arte da. Ordan, ez da eriotza zuzenian, igual, ez dakit.
baina bai da hor, presente dagoen zerbait da, ez? Gu bai, guri tokau jakun. Ez olatzek deskribatu da moduen etorri hona eta hemen hartu apuntiek zera nahi dauten gauzak. Bai, Leire, zuk esan desunean batzutan gaixuan erabakiak gurire bola ite zaizkigula, neri oso bola inzitzaiten hori, eta bain denbora atzea behituta, eskertzen dut elkarrizketa hori izana, baina, ostra, momentuan eutxin bertzitzaion, Bai, nik aukido itxuaz, gainera arlo ezberdinetan, ez danak momentu berien, eta ez hasita maitxu, baina egun ezberdinetan eta egora ezberdinetan bai. Lehengo aipatu barik, amaiera aipatu barik, hasi jaten esaten, nik nahi dut, zu zoriontzu izetie eta beste bikote bat opauko dozule prometiu inbizte zuzeneo, zu posik... Errexa da, ba? Ez da errez, ez dinu dinotut ez da gola errez. Baina batekin asmau da bitan asmatzia... Bueno, suerti izango litzake, baina bai, holan bodatatosten. Hori zetazan bera modu esatekue aurrera jarraitu berdezu. Bai, ni banoie, ez tozten holan esplizituko esate momentu batzutan. Baina holako txak batatosten da, nik ez da momentue, konversazioa bukitzeko, ez da nahi, ez nau prest momentu honetan horreri buruz berbaitzeko. Ni ez neban ikusten biable bez, ez neban ikusten. Eta holako mesutxueko lan botatostezan. Nik udatu berezan beste momentu oso gatz bat, nira amaginarrebak bere amak, munduko intensio guzti segaz da gaur egun asko eskertzen duz gainera, baina deitu dozten behin telefonoz da esaozten. Leire betxu, azkenengo pare bat astetan. Leire betxu, parkatu, igual ez da nire lekue, da ez neunken nahi zartu, baina zuek oso modernu esari, badakinik. Eta daukezu ez zeuen ekonomixe eta oso banatute, eta gauzak oso banatute, eta igul, ez zuen, ez da, ezelako papelik eta testamenturik eta gauni. Zero. Ez. Baina inbizeunke. Baina inbizeunke zuk, da ni. Osea, zelan jungo na etxera esaten, oin derrepente testamentu bat, ingen duen. Hori bai. Orduan, horbe nahi barik ja, zauz ja, zenotaritza baten aurrera junbiza, sinadura batzuken bilozuz, dinot, horbe ja, zabiz eriotzian inguruen berbetan. Ez esplizituki, baina hor zabiz. Alata guztiz ere gauza bat, testamentu eiteko ez deu gaixotasun larri bat eukiber, eta bezate duna, danok hilko gea. Orduan, holako gauzak indeukitziak, kriston lasaitasuna, lasai hiltzezea. Nik gomendatzen dut, niri ikusi da gero gomendatzen dut, aurretia, sartzie, eta ez pentsetie ez doien nigaz, eta etorriko da, ez esketortzen die, eta zugaz doie. Orduan bai, nipe gomendatzen dut, bereziki papelak eta aldala ondeukitzie. Eta holako zer batzuk bai. Eta da gero ja maierarantz, ja esplizitu hau bai. Banoie, bi hilabete galitzen jatezela kalkuletan dut. Da nik jakin ez bi hilabete ez bi egun bez, baina bera esan konstiente horretaz, baina holan bai, da oso gogorra, oso. Eta umiekin berbain birizetie, jakizuen ez nabil derri hortzen ezartara, baina badoie, eta nahi badozue zehoz errezan, zehoz errez tinterun ez badozue nahi laga, zehoz lako keinu egin ontxe, onda momentue, bai. Bai, mazego gorra. Baina beharrezko aldi beren. Era bat. Bueno, ez dakitzen bat denbora dara ma. Ja pasagea. Bai, Gidoi erdia tinteroan utzi deula konfirmatu genezake? Bai, konfirmatu gauza genezake. asko itzengo genuke hemen gure bidelagun maitiekin. Bai, eta... zantzai buruz lo único, 1000 gai mikro daude eta zertzela da batzuk eman goitugu hola txandaka? Bai. Adibidez, nire bidelagunak kontsultan nire ahots eta garuna izan zian. Ni kimio garuna neukan, eta nire bikoteri esaten, Pedro, hau mesedez, eta bea, xintxo eta fin. Bai, nire amatxok kudeatu zuen mediko itzordu guztik eta nork lagunduko ziten kimio bakoitzea beak pasazun lista eta be arduratzezan abisatzea. 24 sesio eta denatan jende ezberdinak injun naiz. Gero, botikak ondo antolatu eta kontrolpian izaten launtzia, zenik kapasan izan 4 kortikoide batea hartu eta botaka eziteko pastilla esartzeko, eta zer gauza, eta hor Pedro Maitia, hor txontzan.
Eta gure sintoma eta ondorioak kontrolatzea ere bai, ezta? Bai, ze batzutan guk perspektiba galtzen deu, eta igual Eta igual ondoan... behaiek diasetik nahi, igual ez zaude oso ondo sartu oia mesedez. Eta gero, aintzanek esan duna, gure community managerrak dira, gure bide lagunak. Gure sare hori perfectamente kontrolatzen dute komunikazio departamentua eta... Eta gainean, konturatu geare bai, askotan guri galdetu beharren, gure ingurun daudenai galdetzen die, zemuz dago, ez? Bai, eta hori batzutan, esaten genuen, sabanako gepardoa bezala etortzen dela batzutan jendea informazio bila, eta hori ere bide lagunek... Kudeatzeute, eta oso ondo. Bueno, seguru mikrolan guzti hauek inda daskatzutela, ez da? Bai. Eta ondo egin da gainea. Bai. Bueno, badakizue inurrin asko gustatzen zaigula zerrendak eta rankinak egitea, beraz, 8 gomendio gure bide lagunak zaintzeko. Lehen urratsa eta abiapuntu sanoa eta minbizia duen pertsonekin hitz egitea. Zintzo, gehien behar duen eta nahi duen laguntza motari buruz. 2. Gaixoak zeregin espezifikoak egin baditzake, adibidez peli iraniarrak ikusien versioen original, animatu, sukaldean aritzea, txakurra paseatzea edo fakturak ordaintzea izan daiteke, lasai asko. Lagundu gaixoaren independentzia zentzuari eusten. Ez saiatu guztia gugatik egiten. Baina ipurdia ezin baldin badeu garbitu, lagundu mesedez, bale? Malgu izaten ikasi, egunetik egunea gure errealitate aldatzen doa eta gure beharrak ere bai, orduan Google Mapsek rekalkulando egiten badu, guk ere. Musikak, umoreak, goxotasunak ez dute sendatzen. Edo bai, sistuen mainmunea bultzatzen baitute, baino pixkat bizigarria egiten dute bidaia xelebre hau. 6. Zaindu zuen burua. Ezarri mugak baita, ze dragon kanzerrean gaudela askotan guri ere joan egiten zaigu, eta muga jartzeak guri gaixo gaudenoi eta zaitzen gaituztenoi laguntzen digu baita. Horrek esan nahi du, agian momentu batzutan, beste pertsona batzuei laguntza eskatu beharko diegula, bide lagunek ere atxeden pixkat aktualizateko. 7. Ezetz esan norbaitek egin nahi ez duzun zerbait eskatzen dizuna. Ez esan, zesanoa dan ez esatea. Eta azkena, bilatu tribuaren laguntza. Askotan, zaintzaileak haserre errudun bakarrik beldurrez edo triste sentitu daitezke. Pertsonak direlako, pertsonak garelako eta ez garelako errobotak, ez da psikopatak. Zeirutze zaizue gomendio sorta hau, ekipo? Edarto, bai. Edarto, asertauek. Zerbait gehituko zenukete? Ez, nik ez. Bueno, honekin... Bai, agurtzen dugu Min Bizi podcastaren kapitulu hau. Zuei, gure bihotzeko maitei, gure bide lagunei eskeinua. Eskerrak eman nahi dizkiogu, Gipuzkoako Foru Aldundiari, saio hau egiteko sosak utzi dizkigutelako, gurekin izan ditugun Asier, Leire eta Iratiri, gure inurrikide Miren, Julene, Xurdinari eta inurrite guztiari, Lasarteko Cool Estudiori, Aupa Karmele, eta Tolosa Tabernari jaten goxo-goxo ematen nahi zizkigulako. Eta zuekin, Aintzane Artola eta Olatz Merkader inurriak, dano kilko gea eta zein goio ba, hilarte bizi! Izan inurri.